Esate moduan juntan hau hilabetian, nabil ejemplu honak ematen sentien artian. Zorakerian ibili ginen, sasegin duen artian, ailegatu nahi zirurogeita amabengaren urtian. Zer estimadan ezkondu gabe sartu biharra lurtian. Proportzio bat izan du nuen, ere izartuta gerore, txirrumiente txirrita bilok, ditudan gauzak eta diruak zuzat izango dira de, edo bestela, eta dirko zera de, zazutaren moibintuan jodanik hasi gabe. Esan bezala neskatxa horrek emaziran albiztia, aditu arte egon zaltiztia, alde batera pena hartzen modu hortan ustia, baina sartu naiz ez da posible horietan hastia. Horan batia estimatzen den eskerrik asko gaztia. Aizkide batek esan diteri Donostiako partian, Ilalazuan sartu zinuzten eta biltza partian. Eskatxako hori eskatxukeri ez zotu bakian, goizero handa botilarekin amueneko atian. Litro erdi papaten jaute amala benartian. Ardua ere gastatzen dute jaguardien tabakarri, Osadotarek japerik gabe ez ardutzen batxari. Ez Donostiak jaiotakorik ez usiko hierritzari, ere burua hola ofrezitzen bentabilezka tartorri. Baina baxuan ere kontura ez duen guzti muturri. Ez sinistu izan du nuen eskatxa horren ezari, aberak ere ez egilenik urderuan intzari. Azkaren gana bildu bagina ezan gurekin gauzori, jende gehiagik jakin ez dezan ez dut esango izen. Oraindik ere soltea dago ez zuen hartu gizonik.